Kaixo guztioi, ze moduz Gabon Arrasatetik ekainaren 23. gaur San Joan bezpera, urteko gaurik berezienetako bat, zelantza barik, urteko gaurik magikoenetako bat, urteko gaurik laburrena da gaur, eta udako solstizioarekin batera, udari ongietorri eman behar diogu euripean gauden arren, baina zuaren bueltan dantza egingo dugu, elkarlanean gainera. Egoiena telebista eta Euskal Telebiste mentxe bat eginda, Txobin Madina Gabon, ze plazer beste urte betez hemen egoti, Berdina, jaski Gabon zuri ere, Gabon ikusuntzule guztioi gau magiko aipatu duzu, alaxe delako gaurkoa, seguru, Euskal Herriko herri eta auzo gehienetan dagoeneko San Juan soa piztu ez badute, hortarako prestatzen egongo direla, eta hemen Arrasateko plaza honetan ere bai, gainera modu berezian, hemen errementari dantza izeneko ikuskizunarekin pizten dutelako San Juan soa, ederra, askorako ematen duena, kondaira, historia, kultura, horiek guztiak uztartzen ditu, eta horiek guztiak kontatuko ditugu kene. Zuzenean ikusiko dugu, hemen Arrasateko plazan, zuaren bueltan gertatzen den guztia, baina hori bakarrik ez, Euskal Telebistan leioan egongo gara, muskizen egongo gara, azkoitian egongo gara, eta bertan zuaren bueltan nola dantza egiten duten ere ikusiko dugu. Badakizue gaur, txarrak erretzeko eguna, onak orde, badezto da. Eta ona, gaur hemen ikusteko eta entzuteko dugune guztia, ez gara gainera bakarrik egongo Ilazki, izan ere, hemen plazan gertatzen denaren inguruan eta bertako protagonistekin hitz egiteko, Larraitz Severio lankide izango dugu. Gabon, Larraitz! Gabon Txomin, Gabon Ilazki eta Gabon ikusentzule danei, bai, hementxe gara, Arrasateko Aldezarreko plaza honetan, oraingoz utxik guztiz ez, izan ere, buelta guztian jendea dago, zain dantzariak noiz etorriko diren, abiatu dira, eta gero xirimiri hau daukagu, ez da, gero San Juan sua piztuko den hori, piloa, hortxe dago estalita, baina prest, ez dundik zalantzarik, sua piztuko dela Arrasaten, eta beste hainbat Euskal Herriko txokotan ere. Eta Arrasate zuzenean 10 eta 18 minutu Arrasateko irudiak zuzenean antxe utzi ditugu espata dantzak egiten Azkoitian eta Bagatoz Arrasatera, Txomin. Hori da, Bagatoz Arrasatera ikusten dugu, dagoeneko bakau ere, badabilet. Herriko plaza hortxe, argiztatuta, jendez beteta, eta zain esan genezake laizter hasiko delako Arrasaten gaurko gauez egin duten, ikuskizun berezia, unkigarria, errementari dantza hain zuzen ere, eta Azkoiten bezala hemen ere, talde pila bat elkarlanean, Minututxu eta marrak eta hogei izateko, gitxi gora bera, hortxe, hemen ikusten da, hemen zeitimirize ikusten da, euripien gabiltzela, berehala ikusiko ditugu nola datozen dantzariak, dantzari ikusiko ditugu plazan, baina makal zoragarri hori, horren bueltan eta zuaren bueltan dantza egingo dugu, nola igotzen duten ere ikusi dugu lehen. Hori da, izan ere esan behar da, Arrasaten San Juan bezpera, egun berezia dela, herriko jaiak ere, gaurko egunarekin azten direlako berez. Zenbat gazte gaur? Pila bat. Zenbat gazte gaur? Pila bat, goizean eguerdi parten egin dute, txupinazoa eta pregoia txosnagunean, eta hor hasi da festa nolabait esateko, eta hortxe ikusten ditugu, bazkalostean, nola, indarrak hartuta, bazkaldu duten tokitik herriko plazaraino, eraman duten, aurten 19 metro dituen makala. Eta datua garrantzitsua da izan ere beste urte batzuetan baino motzagoa da, beste urte batzuetan, 22 metroren bueltan egon dira, aurten ez, aurten 19koa ikusten duzu, sasoitxu, Arrasateko gazteak, aurten 18 urte bete dituztenen gazteak, eurak direlako, hortaz arduratzen direnak, eta urtero, kolore batez jazten dira, eta aurten, hortxe ikusten ditugu, Arrasateko gazteak txuriz jantzita, herriko plazara bidean, festa giroa, bete-betean sartuta, bete esaten da, makala altxatu eta festak estanda egiten du, hemen estanda aurretik ere egon da, eta hortxe ikusten ditugu, 6etan izan da hori, 6etan altxatu dute makala, beste urte batzuetan, sustoren bat edo beste egon izan da, aurten ez, aurten dena primeran joan da, eta 20 minutuan, hor etzan da ikusi duzuen makala, atente jarri dute. Bortxe, behitura, bikaina irudiak oso ederrak dira, eta 18 urteko gazte horiek tirak egindat elkarlanean esaten gabiltz, orain plazan zuzenan ikusiko dugun makal hori, nola igotzen duten ikusten gabiltz, eta erra eupada hori. Eta erresa dirudi, baina ez, hor badago bere teknika, banatzen dira gazteak, bakoitza jartzen da plazaren alde batean, gainera
kale bakoitzaren arabera deitzen joaten dira, esaten dute, orain zuek tira, orain besteok askatu, horrela egiten dute. Hortxe, ikusten Eta dugu, hortxe. arratsaldeko irudiak izan dira horiek, eta orain zuzenean plazan, Larraitz, badago oso ondo kontatuko digun batekin hau guztia nola izan den, zeureganagoaz, Larraitz. Haintzitzen ere ikusi ditugu irudiak, ez da lan makal hori plazaraino ekarri eta tente jartzea, eta gaur, aurten, aginduak ematen, izan da Amaiur Errasti ikusi duzu irudietan ere, gurekin da orain, Gabon, Amaiur? Gabon. Bueno, erresa ez dirudi, eta zuk esango duzu, erresa dan edo ez, makala 19 metroko aurten txikiagoa gainera errepidez, kale horietatik ekarri, kurba danak egin, onaino hemen jarri eta danen artean igotzea, erresatzen izango. Ez, egixe ezatea gure bozu ez da oso erresa izaten, baina lortzen da eta hemen urtero moduen hemen daukon makala. Nola hasi da eguna, zu gainera lehenengo urtez, agindu horiek ematen, berezia izango zen zuretzako, kaso indizute, baietz ematen du 20 minutuan altxatzeko makala? Bai, ondo joan da eguna. Eguna hasi du txosnaguneko txupinazuakin 12etan, bertatik herri bazkarira joan gare, uharkapen izan dela, eta gero txopua igo dugu hemen plazan. Paradakin data hola, hasi que ondo joan da. Bai, eta ikusi dugu, jende mordoa hortxe nola antolatzen zarete, gero 4 taldetan banatzen dituzuelako, soketatik eta tira egiteko, hemen sekretua zein da? Sekretua da aurretik dana inde eukitzia. Hola gero plazan gazenien badana hobeto joeteko. Bueno, eta orain hementxe dago, makal hori, hementxe egongo da jaietan, gaur gainera, gaurko ekitaldi honetan, errementari dantza, alkatearen agurra eta ondorengo danborra da, hementxe izango da, kutxuna da, makala, kutxuna da, gaurko eguna arrasaten, zuentzako egun garrantzitsua, ez da? Bai, oso garrantzitsua da, batez be 23 hemen, San Juan zuakin eta makalakin eta dana betiko moduen doiezelako gauzak. Oso ondo eskerrik asko, Amaiur, ondo pasa jaiak eta guk jarraitzen dugu, hementxe Arrasateko plazan. Hortxe Arrasateko plazan, eta esan bezala gaur gazteak bertan protagonista, esan behar da baina jaiak nolabait ere ofizialki gaur hasi diren arren. Baina gazte bile direla. Bai, batek edo beste batek izango zelge apur bat, augetaren bat edo baita akaso izan ere, atzo, ekainaren 22 lehenengo aldiz, gazte olimpiadak egin zituzten Arrasaten, eta ez ziren txiki geratu, ez ziren motz geratu, Parisen pare. Ia izan ere, 700 gazte izan ziren, 54 karriatako 700 gazte izan ziren atzogun guztian zehar, askotariko probak egiten ibili zirenak, Gazteak izan da herriko festak, izan da derrigorra izan beharko litzateke hau bai, Gaztiek kalera eta oso taupas herriko festetan. Bueno, ikusten duzu, euren burua ikusten dutenien, zain daudenak ere agur egiten dutela, pantalla erraldoiak jarrita daude, zuzenean, eta zuzeneko irudiak ikusten ari dira, telebista ikusten ari dira guztiak, euren burua ikusiko dute. Hortxe balkoian gainera batzuk baita ere. Plazan bakarrik ez. Hori da, eta herriko beste txoko batzuetan baita. Txoko ezberdinetan. Arrasateko plaza oso handia ere ez delako, jende asko ere ez delako kabitzen bertan, eta guztiek ere ikusteko gogoa edo asmoa izaten dutenez, haiei ere aukera eman behar zaielako, ez da? Txomin esan dugu errementari dantza, badaukazue Santa Masatan beste dantza bat. Hori da, pixkat lehenagokoa dena, hor txerri dantza egiten da Santa Masetan. Eta behar zenuten zio zer, ez da? Badatoz. Hor badatoz. Behar zenuten zio zer, San Juanetarako bai, ez da? Hori da, kontua, errementari dantza esan dugu tradizio bat hori guztia, tradizio bai, baina ez duela mendetakoa, Oin duela 31 urte egin zuten lehenengo aldiz, errementari dantza Arrasaten, eta Jose Ramon Vitoria da, nolabait ere honen guztiaren sustatzailea izan ere, konturatu ziren, Arrasateko jaietan utxune bat sortzen zela, nolabait ere salbearen eta gero gauean egingo duten danborradaren artean jendea joaten zela afaltzera eta kalean ez zela jende gehiegi biltzen. Eta orduan, Jose Ramon Vitoriak errementari dantza sortzea pentsatu zuen, berak egin zuen musika, orduan Arrasate musikaleko zuzendari zuen musika, eta hitzak gero entzungo ditugun koplak Jon Iñaki Izarzaleiak egin zituen.
biak dira, gainera esan behar da, txerri dantzaren sortzaileak pixka bat lehenago estrenatu bikaina zutena. izan duen dantza, eta ia esan duguna, 3 hamarkadatan tradizio sortu dela, eta apurtxu bet, ederra da, ez da, izan duzuelako Arrasaten eta Arrasate herrian, egon da errementariekin, lotura hori eta ofizio hori ere izan da herrian, eta apurtxu bet, horren guztiaren omenaldi, ez da? Hori da, eta hortik, ez da, nola baitere Jose Ramon Bitoriak berak izan zuen inspirazioa Arrasateko Erentzugaren kondairan, gero kontatuko duen kondairan, eta Erentzugara ikusiko dugu? Ikusiko dugulako, eta gainera bere lana ondo egingo duelako, zu emango duelako, hori baina geroxeago, Ilazki ez dugu aurreratuko, baina esandakoa, nola baitere herriko tradizioetan, herriko kondairetan oinarrituta egin zuten errementari dantza, eta dantza da, baina Jose Ramon Bitoriak eta Joan Iñaki Sartzeleak ez zuten dantza hori sortu, horretarako herriko bi dantza taldeetan gana jo zuten, Lore Gazteak eta Arrostaitz dantza taldeen gana. Eta hiek egin zuten koreografia. Herrian eta gaur 50 dantzari talde bakoitzetik 100 dantzari ikusiko ditugu. 100 guztira dantzariak bai, baina hortxe harri gara ikusten Arrasateko kiliki eta erraldoi konparatsakoak dantzariak badatoz errementari dantzaren, azati bat egiten izan ere, 4 zati ditu errementari dantzak, eta aurreko paseoa da, nolabait ere egiten ari direna. Makinekin egiten ikusten dugu, makinekin egiten ari direla ikusten dugu, hasiera baten Jose Ramon Bitoriak eta Altzairu Dintzari nolabait ere kein hori egin guran, burdinazko barrak izatea proposatu zuen, baina dantzarik esan zioten, kaso herrian zehar ibiltzeko ez zela proposena ere, eta nola altzairua egiteko sua behar den eta sua egiteko egurra erabiltzen zuten, hortik nola baitere. Zeirudi ederrak ikusten gabiltzen nola datozen, plaza alde baten eliza bestien ikusten dugu, erraldoiak iritsi dira, erraldoiak be oso bereziak. Erraldoiak oso bereziak eta Arrasateko historiarekin eta Arrasateko historiaren pasarte batekin lotura estua dutenak, izan ere 1900 eta 1948an, Ganboatarren eta Oinaztarren lehenen gerra horren ondorioz Arrasate erre egin zuten, Arrasateko zuta izan zen, Arrasateko erreketa izan zen orduan, eta bi bikote hauek, bi erraldoi bikote hauek, badute horiekin lotura plazan sartzen lehenak, Oinaztarrak izan dira, Gomez González Butroekoa eta haren emazte Elbira Leibakoa, eta beste gero etorri dira, Ganboatarrak Martin Bainez Artazobiagakoa eta Santxa Otxoa Osaetakoa. Eta izen da bizenekin diogu, badakigulako erraldoiak, badutela estimua, Eta benetako pertsonaiak izan zirela, eta gaur zorionez danak batera dantzan. Hori da, gaur denak batera, zenbat aldiz erabiliko dugu elkarlana hitza gaur Ilazki, horiek ere baita, elkarlanen hortxe ikusten ditugu. Dantzariak badabiltze txominalare, ez da? Arratsaldetik dantza. Bai, gaueko 9etan irten dira, Zaldibarretik, herriko kaleetan zehar ibili dira, errementari dantza horrek dituen pasarte ezberdinak egiten, batez ere aurreko paseoa egiten, eta esan behar da, arratsalde osoa ibilita gero, eta gero orain daukaten dantzaldiarekin, sasoitxu ere egun behar izaten direla, gaurko egunari aurre egiteko. Zuk esandako moduan, 50 bikote dira, guztira, bertan dantza egiten dutenak, 100 dantzari, 25 bikote Lore Gazteak taldekoak, eta beste 25 bikote Arrostaitz dantza taldekoak. Seguro protagonistetako batekin dagoela Larraitz. Bai, hementxe gaude, plaza erdi-erdian, dantzariak ja gerturatzen ari dira, sartzen ere hasita daude, ondo esan duzuen bezala, 100 dantzari inguru, eta aldamenean ditut gaur hemen, ekitaldi honi hasiera emateko txalaparta joko duten bilagun Antxon eta Naiara hain zuzen ere, Txakun elkartekoak, 30 urte bete zituen, Arrasateko Txakun txalaparta elkarteak iaz, eta gaur Antxon eta Naiara estrenatu egiten dira gainera, zeregin honetan, jai honi hasiera ematen. Tira, zer moduz asko ensaiatu duzue, urduritasunak ere badaude alako lanetarako, Antxon? Urduri bai, ensaiatu asko egin dugu, hori esan barra dago, baina ez eta asko ensaiatu, urduritasun puntu batekin gaude. Baina, gogoz emango diogu txalapartari eta disfrutatzeko goguak egia zen. Eta ziur oso ondo ingo duzuela. Naiara, zuretzako ere lehenengo aldia hementxe, zer da Arrasatear batendako ekitaldi hau, eta gaur zuretzako hemen txalaparta jotzea? Arrasatear ondako San Juan bizpera oso egun berezia da, eta gaur hemen txalaparta jotzea, kristono paritza da guretzat, ez? Eta, saiatuko gara nerbisuak hor mantentzen eta aldounean gozatzen. Hasi orduko joango dira nerbisuak, ziur nago ni horretaz, zer da joko duzuena?
Ez diogu ez izenik jarri eta ez da improvisatua ere ez. Kasu honetan aurreko urtetan esan nuke igual gehiago improvisaziotik egin izan dela eta oraingoan zeo zer preparatu badaukagu. Ikusiko duzu orain. Epatu dugu, Txakuneko 30 urte bete zituen iaz, irakasleak ere onak izango dituzue, zalantzarik gabe, jaso duzue laguntzarik, esperientzia gehiago duten horiengandik? Bai, gure irakaslean laguntza izan dugu saioa prestatzeko, eta berak emunduzko pistatxo batzuk, eta zelan urteten da, gaurko saioa. Adi egongo gara, nola jotzen duten, pentsatzen du gainera, konparsa honetan guztian izango dituzuela ezagun pila, ez da? Bai, gu kulturtaldea izanik, herriko kulturtaldeko talde bateko parte izanik, bastante jente ezagutzen dugu, ez? Dantzarixetatik hasitza, konparsa dauko eta asko ikusten gare eta ezagun asko ditugu bai. Baietz, herri oso bat dagoelako gaurko ekitaldi honetan. Antxon, jaiak zemuz datoz, gaurko eginda gero libre ibiliko gara? Nere kasuan ez, nik bihar lana daukat eta gaurko egingo dut, txalak parta joko dugu eta nila goiz retiratuko naiz, bihar lana daukatelata. Oso ondo, hola behar baldin badu, hola beharko du, mila esker biei eta tira, bikain aterako da, ziur. 10 pasatxo eta plaza bete-beteta. Orain arte izpide izan ditugu, dantzariak entzun ditugu orain, txalaparta joko dutenak erraldoi eta kiliken inguruan ere hitz egin dugu, baina musikariak ere ez dira falta eta ez dira gutxi gainera. Gauan errementari dantza honetan parte hartzen duten musika taldeak, Arrasate musikaleko banda, Arrasateko gaiteroak, Udala Espe, txistulari taldea, Arrasateko trikiterariak, albokalariak eta portaloi taldekoak ere, gero entzun ditugu, koplak abesten hori izandakoa herri oso bat, ekitaldi honen bueltan, 200 bat pertsona guztira errementari dantza geugana eta herrikiden gana gerturatzeko. Eta hor ikusten ditugu, dantza egiten, errementari dantza hori egiten, 4 zati dituen dantza, eta gero joango gara, pixkanaka horiek ere xehetzen, aurreko paseoa dago batetik, alkatearen agurra hori dela esterik ikusiko dugu bestetik, ingurutxoa eta polka. Eta bakoitzak badauka, bere ezaugarria ritmoari dagokionez, esan nahiari dagokionez baita ere, parte batzuk alaiagoak direlako, beste batzuk nola baita ere motelagoak izan ere, Jose Ramon Bidoiak berak nahi izan zuen baita ere, errementari lanetan eta aritzen ziren horietako askok, istripuak eta bestelako arazoak eta heriotzak egoten ziren, hori ere omenaldia egin guran, nahi izan zuelako da, baita ere, dantzariek ematen diotela buelta plazari, udaletxeko plazari, eta oraindik ari dira sartzen. Ze hori bai, ez da? Dantzan egitea errementari dantza? Bai, eta gainera, esan behar da, dantza honetan, nolabait ere gaur egun dantzan ari direnak, dantza talde horietako kideak direnak elkartzen direla, baina baita ere, veteranoak ere, nolabait ere, dantza talde utzite izan arren, gaurko gauez, bertan parte hartzen dutenak. Eta kasu honetan, bikoteetan ere, Euskal Herriko beste hainbat tokitan gertatzen den modan dantza egiteko orduan mutilak neskak baino gutxiago direnez, neskak mutilak baino gutxiago direnez, kasu batzuetan bikoteak... Deialdia, mutilei dantza taldeetara hurbiltzeko.
entzun dugu nola dantzariek dantzan jarraitzen duteren sugea ere hementxe. Dantzan ikusten dugu. Sua eren sugeak eman behar digulako. Saltotxu baten, lerraitzen dena goazen, lerraitzen zuen beste, gonbidatu batekin, Larraitz? Bai, hementxe nago, izan ere publikoa ere bada ekitaldi honetako. Bai, zalantza barik. Ezta, eta gainea batzuk goiz etorri dira. Dantzariak dute sarrera eta hemen ditugu 4 gaztetxo dantzariak erak ere eta egunen batean nahiko luketenak ezta errementari dantza honetan parte hartzea. Tira, zorrutan etorri zarete hau lehenengo lerrotik ikusi alizateko? 8 aldera. Denbora askotxo zai? Bai, bueno. Jo merezi du. Bai. Gabe. Eta zuek dantzariak zarete, ezta? Eta egunen batean nahiko zenukete hementxe plaza erdian errementari dantza egin? Bai. Konta iguzu, hementxe dituzue dantzataldeko kideak zein duzue? Irakasleak, lagun batzuk eta ezagunak. Aizu, eta dantza hau zaila alda? Ez, nahiko erresa. Bigarren partia zailaua, baina bestia erresa. Honek esan nahi du, dantzan ez duzu egin, baina honezkero ezagutu badakizu dantza. Bai. Honezkero badakite, indarra handia du errementari dantzak Arrasaten. Zuk ere nahiko zenuke dantzatu egunen batean hemen plazan, danen aurrian? Bai. Eta zuk ere badituzu ezagunak hemen dantzarien eta artean? Bai, berak ezagun berdina, irakasleak, ezagunak eta lagunak. Oso ondo, tira, eta hemen neska asko ikusten ditugu, aipatu dugu leno, mutilak pixkat plaza galtzen ari ote diren, dantza kontu hauetan, zuek danak neskak mutilek ez talda animatuko aurrerantzean, baldator, gazterik, zuekin batera? Gure artean dano garen neskak, baina dauz batzuk, gure taldean, dau mutil bat, baina ez da askotan urtetzen gurekin. Bueno, ikusten duzue, hementxe badagoela etorkizuna, Arrasaten errementari dantzak jarraipena izango du, zalantzari gabe? Esan duguna, herri egiteko ezinbesteko tresna dira honelako kontuak, eta, transmititzen dena, eta umetxuek eta zaharragoek eta ikasten duten, bai joten, bai dantzan. Nik horrelako esan nahi dut, edo nik ere hori egin nahi dut, handitan. Hortxe ikusten ditugu, ez da, Arrasateko gaztetxoak ere gogoz, errementari dantza honetan parte hartzeko ilaski, eta zenba laguntzen duen teknologia berriak, ez da? Izan ere, 30 urtetan ikustu goitik horrela ez dela inoiz ikusi. Erra, ikusi dugu plaza guztia bildu dela. Eren sugea prest, eren sugeak piztuko diguru sua, eta, badauka Arrasate Mondragonek, eren sugearekin eta kondairarekin lotura hori. Hori da, kontatuko dugu kondairaren guk dakigun bertsioa. Eta kondairak dira. Eta kondairrak aldatzen diren. Hori da, hotskotasunak horixe daukalako. Esaten zen, Arrasaten dagoen Murugai mendiko leize batean eren suge bat bizi zela, gizakak eta abereak harrapatu eta jaten zituen ez bailara osoa izututa. Bai, hori horrela da. Hori orain arte bai. Horra arte bertxio berdina dugu, ezta? Arrasaterrek tratu bat egin zuten eren sugarekin. Eta alkatearen garagoaz. Alkatearekin dago Larraitz ez dubeldia, eta berehala dantza egingo du alkateak bebai, zain egongo da, eta zalantzabari protagonistetako bat da, ez dugu zain izango, Larraitz. Bai, hementxe gaude, Maider Morraz alkatearekin, oraintxe urten da, udaletxetik eta jende agurtu eta jurdu hementxe dabil, gaur zer egin garrantzitsua, Gabon, Maider? Bai, Gabon. Oso gaba politxa Arrasatearrentzako, eta utzi duzku eurixak eta posi gauz, bai. Ze orantxe atertu du, sirimiri bat geneukan, baina hori ere joan zaigu, plaza bete zaigu, hemen herri ia guztia dago, ez da, Arrasatearrendako garrantzitsua da, gaurko eguna. Bai, Arrasatearrendako San Juan Gaba, bezperia beti zen da oso garrantzitsua, euki dau beti oso kutsu berezia, bai eragile guztiendako, eta jaixa ikusten dozue, ez da? Eragile guztiak batera, dantzan, eta beste etapa berri bati aurre itxen, ez? Udako solstizioa eta guretzako oso berezia da San Juan Gaua. Maider, aurrek urtean gogoan dut alkatetza hartu eta bi aste dira, aurten beste patxada batekin eta gehiago ensaiatuta. Bai, aurten beste patxada batekin, urduri baitza, baina beste patxada batekin, bai. Oso ondo, tira, jaiak hasi berriak dira, hemen festa da orain nagusi, dantzan egingo duzu, ore handia, ez da? Bai, kristona. Mondrautar baten dako horerik handixena.
Oso ondo, Maider, hementxe egongo gara, lehen urtean bikain egin zenuen, aurten ere oletxe izango da. Ondo pasa, gozatu. Eskerrik asko, mila esker. Txakun txalaparta elkartea, bueno, ederra, eta entzun dugu, nola Maider Morrasak esaten zigun, Arrasateko alkateak, bueno, lehenengo aldiz, jadantzakin eta gero, bestelako patxada batekin egiteko dela gaur, ikusi dugu zapi barik eta... Hori da, ia zeretzen izan eta aurten ere, Portaloi taldearen eskutik.
Hortxe portaloikoak eta orain Erentzugaren txanda, Erentzuga ondo dakien egiten sua botatzen eta Arrasateko San Juan su hori pizten hortxe egurpila, estalit egonden bitik babesen egonden egurpila hori, kendu diote estalkia eta orain su hartzeko gertu. Txalapartarien doinuak eta gero koplak entzun ditugu eta banda entzuten ari gara orain. Erentzugeak sua piztu du. Hau belagun moduen dator. Hau bai, orain honetan bai. Mehatxua izan arren. Hortxe geratu gara, kondairarekin zientzilik apurbet. Bueno, kontua da, errementari baten laguntza behar izan du genuen. Hori da, errebentari baten laguntza eta pixa bat ere, trikimailuen laguntza baitere. Alkatea dator. Gero jarraituko dugu. Bueno, hasiera baten dantza egiten zen moduan, zapi barik eta txaleko barik eta alkateak, baitur horri jarraiki, hortxe dantza alkatearen dantza. Eta hortxe ikusten dugu, alkatea, Maider Morras alkatak behin alkateren agurra dantza eginda, nola ari den, alparkatak, Elizbartinak ekentzen, eta alparkata horiek zutara, esan behar da, hasiera batean, errementari dantza, asmatu zutenean edo sortu zutenean, hau ez zela dantzaren parte, baina 1983an herriko alkate zen Xabier Zubizarretak, berak horrela egite erabaki zuen, eta ordutik, ikusten duzuen moduan, tradizio bihurtu da, alkateak dantza egin ostean, Espartinak zutara botatzen. Suarekin gabiltz, sua eta ura, San Juanatan, ezik besteko elementu goizeko intzetan eta oinutxik ibiltzea oso sortonekoa da, bitu oinutxik euripien badabil alkatea, zuek bebai, bizar, aukeri dako, no? Hori da, biharre, alaxe bezala. Eguneko urarekin bat egiten duenak, sorta izango du urte osorako, alkatearen dantza ikusi dugu, eta abarketa horiek erre eta gero, Hortxe ikusten du birre barretxue, beste aurpegi badauka orain, dantzarien txanda izango da. Lasaitu dela, eta orain pozik dagoela, eta esan dagoa orain, bai, errementari dantza, bere pauso guztekin, bere zati guztiekin, ikusteko eta entzuteko aukera izango dugu. Prestatzen ari dira, hortxe dantzariak. Badakizu noiz asko diren dantzan, Erentzugearen kondairarekin hasten garenien. Orain dekastu. Jarraituko dugu. Bate txien egongo dago goz, ezta? Aipatu duzu eta hortxe.
Arrasatetik sustenean 4 minutu gaueko 11etarako ingurutxua eta polka ederra. Oso polita gainera, doinu aldetik, Jose Ramon Bitoriak asmatu zuen, zan ere buruan hiltzatuta geratzen den doinua da hori, Larraitzen ganagoaz, Larraitz aurrera. Bai, dantzan ikusi ditugu eta nola gainera, bai dantzariak eta bai erraldoiak hemen Arrasateko plazan eta aldamenean ditut, kantuan egin duten bi lagun, ez da? Maritxere eta Amparo hain zuzen ere, zuek urte batzu bai kantuan, ez da? Bai, bueno, errementari dantza hontan leno talde osue, portaloi talde osue kantatzen zuen, baina nola hainbeste dantzari eta hainbeste musikari da hon, azkenien murriztu eintzan kopuru eta hori etortzegea bi emakume eta bi gizonezko taldekoak. Bai, eta zuek errepikatzen duzu, ez da, Amparo, zer moduz herriaren aurrean kantuan hemen plazerdian? Joa nerviosa, baina, bueno, urtero itzen dugu, eta, bueno, ja. Oituta? Oituta, bueno. Oso ondo, kantuak edo zer dio, ez da, errementaria, dragoia, sua, ez da, nortzunak die kantu eta pieza hauek? Errementari ofizioena eta pixket nahazten ditu errementaria, erentzugea, zua, danak nahazten ditu ez, eta pixket kontuzik ez dela, eta gero zua pizten duela jaia, eta baita ere lana, eta bat itzaltzen danien bestea pizten dela, eta olako, pixket olako edieko plak.
Zalantzarik gabe esan dugu saio amaieran, gau magikoa dela gaurkoa, berezia, kutxun aраsaten jaiak hasi dira, zuendako ere bai, ez da? Izango duzue, planeauta zer eta nola egin? Bueno, egon kalien eta partizipau, eta jazta. Oso ondo, mila esker eta hurrengo urtera arte hementxe beraz Portaloeko abeslariak. 8 orain. Ingurutxua eta polka eta San Joan 8koa dantzan ikusi eta gero, begire ibili nahi abarketak alkatia bakarrik urez beteta danak. Bai. Gaur uratasua batu zaizkigu plazan, baina ze dantza ederra, Errementari dantza, eta aipatu dugu baita ere, errementari dantzan, abesten diren kompletan, errementarien ofizioari, referentzia zuzen egiten zaiola, arrasaten, urtetan, mendetan, tradizio handiko ofizio bat esan behar da, gaurrez 2024 honetan bete direla 20 urte arrasateko azken errementaria hil zenetik Bixente Barandiaran mentu hil zenetik 1911an jaioa Eskoriatzako Ajotza gauzoan umetan etorri zen arrasatera eta Marko Etxeberri baserriak kokatutako bere lantegian, jente pila bat pasa zen bertatik, bere errementari abileziak eta aurten 20 urte hil zela. Plazaragoaz, Larraitz, Zubeldia beste protagonista batekin? Bai, hain zuzen ere emendare, erraldoiak, arrasateko erraldoiak, 4 hain zuzen ere, eta tira, erraldoien azpian, erraldoiak dantzatzen dituztenak ere garrantzitsuak dira, Oxel dugu gurekin. Oxel, gaur egun berezia zuretzako, zuendako ere? Bai, zuk esan bezala oso berezia da herriko kaliako lan ikustia inbizirik, azken urtietan pandemian eraginaz urte bete eta, igual isa 2 urte hau inezinean eta holan ikustia berriz kaliak eta herri osua batuta ikustia oso politxa da. Oso politxa da eta hemen dituzue 4 erraldoi, arrasaten konpartsan 4 erraldoi dituzue, zurea badoia, bakarrik hor, baina butroi da, ez da zuk beti butroi dantzatzen duzu. Bai, aurten aldatu dut, aurreko urtien ezin izan hauenin eta berez Elbira bigarren aruten dut, baina aurten butroi. Zenbat urte, olako ekitalian parte hartzen eta erraldoiak dantzatzen? Ekimen hau indala isa 30 urte izan, baina ni azkenengo 8 urteetan, pandemia garaian izan ezik ibili izenaz, 12 urtekin hasi nintzen eta gaur arte. Zer dutan hasi zarete eta zein da plan hemendik aurrera? 9etan hasi gare, atzaleko, ondion atzaldia zen, 9etan eta ontxe hau bukatu eta jorgapur bat batako. Bai, ez da, beste zeregin batzuetara. Zueta galdera bat, lurra bustita dago, eragin handia du zuendako? Bai, egisa da, depende ze zapati jaruten dozun, eragin handia daukola eta gaur hori ikusi zen dugu, azkenien kondiziona bitzen dutzu erabatera, urixak eta bustitxagotiak, zaila bitzen dugu. Oso ondo, Oxel, mila esker eta gozatu zuk ere. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko fin Larraitz Zeberio plazatik. Eta, musikarekin orain zein da euren egitekoa plazatik abiatuko dira, eta berriro be kalietan ziar. Hori da, kaletan zehar, eta atxeden hartxea pentsatzen dute baita ere izan ere, bederatzetatik ari dira, geratu gabe. Gau horrek magikoa du besteak beste, egun argiz hasten delako gaua bera, eta iluntasunarekin bukatzen delako, hortxe, dantzariak eta uste dut okerrezpanago
laster euren hitzak ere entzuko ditugula. Bederatzetan hasi dira dantzatzen, baina niri atzo dantzari batek esan zidan, neska bera, hor ikusten ditugu guztiak txirikortarekin, oso dotere, guztiak bakoitza bere detailarekin, guztiak ezberdin, guztiak euren ukitu horrekin, arratsaldeko bostetan zirela geratzekoak, txirikordak egiten hasteko, eta bere bostetarako punturako zikoala, zeu bestela, han pilatzen den jente kopuruarekin, arratsate guztia hortan emango zutela. Beraz, ondo prestatuta eta ondo pentsatutako arropak dira hauek guztiak. Bueno, kontu garrantzitsuek, esaten gabiltzena, erraldoi horiek euren pisua dutelako, kilo asko, eta, euriarekin eta kontuz, eta, esan dutena, ez da? Hor, zamana hon batzu egin, dantzarako prest, eta euriari aurre egiteko prest da, bai. Ni gaurko eguna ikusita eta gaurko guraldi ikusita, baina gehiagotan pentsatu dute, bai kilirikiekin, bai erraldoiekin, eta baita dantzariekin ere, ez delako bat ere zaila, estropozuekin, eta hankasko ostea, ikusten dugu arrasateko dantzariak, lore gaztak eta arrostaitze dantza taldeko dantzariak pilak direla eta abilak direla. Erraldoiak sutearekin, arrasateko sutearekin lotuta. Esan dugu lau pertsonaia, bi oinaztar eta bi ganboatar, izan ere arrasateko erreketa, 1948ko erreketa, bi lehioen arteko lehiaren gatazkaren ondorioa izan zen, eta hortxe, esan ditugu, hementxe dauzkat apuntatuta, aurten etxeko lan horiek eginda, etorri naiz, zeintzuk diren erraldoiak, zeintzuk oinaztarrak eta zeintzuk ganboatarrak. Oinaztarrak Gomez González Butroekoa etaren emazte Elvira Leibakoa, eta ganboatarrak Martin Bainez Artazubegakoa eta Santxa Otxoa Osaetakoa. Dantzariak, hauekin plaza pixkanaka guztitzen joango dira. Gaueko 11 eta 5 minutu direnean urteko gaurik berezienetako bat, zalantzarik, San Joan bestera daukan indar guztiarekin, eta daukan sinismen guztiarekin, eta zuaren bueltan dantza egiten. Esan dugu, arrasateko berizgarrietako bat, Erensuge hori dela. Erensuge dela. Mondragonen bagauz, zehose gaitzik. Eta kontu, azkar bat egongo dalako. Beldurtzen zuen honek, eta honek neskatila gaztea jaten zitu. Hori da, tratu moduan adostu zuten, urtero neska gazte bat emango ziotela. Ezkongabea, horixe da. Baina arrasatarrik beldurtuta jarraitzen zuten ala ere, ilargi zaharreko gauetan ere mendiz mendi ibiltzen zelako soinu beldurgarriak atereaz. Hori horrela, pentsatu zuten, goazen honi konponbide bat ematea. Eta zer egin zuten, urte batean, neskatxa baten partez, neskatxaren forma zuen argizariarekin egindako panpin bat eskaini zioten. Erensugak, ez eren susmorik hartu gabe, panpina jan zuen, alban urtu zitzaion, eta itzotzen hasi zen, eta orduan, arrasateko olagizonek, eskarmentu duen olagizonek, gori zegoen burdina totxo luze bat sartu zioten ahotik, eta hile egin zuten. Horiek kontuak, baina hementxe badaukagu Erensugea be prest San Joan bezperantzua pizteko plazaragoaz Larraitzen gana, Larraitz 11 eta 6 minutu, eta ze ikuskizun ederra ikusi dugun, Zalantzari gabe, zoragarria izan da, hemen erdian egotea eta zuei protagonistak gerturatzea. Ez dut oso ondo entzuten, izan ere hemen orain musikariak dira nagusi, baina tira esandakoa sua piztu dute Arrasaten, eta ziur nago beste txoko askotan ere bai, gozatu gaua berezia dalako eta holaxe datorrelako, eta gozatu ere jaiak. Mila esker eta hurrengora arte. Eskerrik asko Larraitz Zeberio, fin eta txukun aritu zaigu plazatik bertatik, eta zenbat jende batzen dan zuaren inguruan bueltan,
herri oso bat ikusi dugu plazan, Txomin. Hori da, ikuskizunen, esan dugun moduan, 200 pertsona inguru. Zuaren bueltan, orain plaza usten ari dira 200 pertsona horiek, baina beti egoten da, Arrasaten aprobetxatzen duena, behin guztia libre geratzen dean, zuaren gainetik, San Juan zuaren gainetik, salto egiteko hori ere badelako tradizio, ezta? Lainopien agurtuko dugu Arrasate, Lainopien eta Zirimiripean, baina esan dugu Gabonen magia ederra izan den mentxe izatea elkarlanean, Goiena Telebistarekin, Txomin. Plazer bat, Ilaski. Eta ia datorren urtien Berriro, eta aprobetxatu Arrasate jaietan dagoelako eta egun hauetan hemen egongo delako zer ikusi eta zer entzune. Gaur hasi, festak Arrasaten. Hori da. Eta San Juan ederrak izan daitezela. Eskerrik asko. Eskerrik asko, hortxe 11:08 minutu direnean Arrasateri agurrezan, euri horrekin, laino hoiekin plaza argituta ikusten dugu, eta Euskal Herrian zehar bidaiapur bat eginaz, Bizkaira goaz, eta momentu honetan